didate, animatzen dutenik esan nuke hauek eman didatela indarra musikan jarraitzeko, horrean guzti, baina hauengatik oraindik bada beste zerbait gehiago gustatzen zaidana. Eta da, beren habilidade artistikoa. Eta eszenatokian beraiekin egoteak nola sentiarazten naun izugarria da, eta gainera sormenean jartzen hau instrumentu guzti horrek, eta aipatu nahi ditut nire taldekideak. Gonbidatu batzuk ere izan ditugu, ez ditut aipatu lehen. Baxu-jole bi izan ditut, bat gurekin ibiltzen dena, baina beste bat, Iruñakoa Xanti Etxeberria. Koroetan nerea aurdun, aurra izan berri, eta diskoan ezin izan zuen diskora etorri. Eta orduan gonbidatu bat izan dugu, haure artista handia Olaia Intziarte. Beraz, Leire Beraz Aldoze, Kristina Arantzabe eta Olaia Intziartekin dituzte ahotsen harmoniak. Gero, kantu batean helikoia sartu dugu, baina diskoan H gabe etorri zaigu helikoia, orain beste bat erosi du H-ekin. Eta Ramuntxo Bega, bera da tuba jole eta helikoi jolea, gonbidatu duguna. Orduan, badago beste zerbait gertatu dena disko honetan. 14 urte nituen arte, 7 urtetik hasita, nik soinu kromatikoa ikasten egin nintzen Miguel Bikondoarekin. Hala ere ez nik nahita, nire bi osaba trekitilariek bultzada zituzten nire gurasoak, alegia trekitixak ez zuela ezertako balio, nik ordurako nire begiak trekitixara begira zeuden, eta imintzio egiten genituen, auzoko batek eta begiok trekitixak jokoa beno bezala. Baina soinu kromatikoa zan benetan haiek maite zuten. Orduan, 7 urtekin Miguel Bikondoarekin hasi nintzen, eta hor soinu popularetik, soinu klasiko edo kontemporaneoa deskubritu nuen. Hala ere, 14 urtekin aldapa gogorregia suertatu zitzaidan. Badago kantu bat, nik uste kantu horri esker utzi nuela soinu kromatikoa. La Campanella ikasten hasi nintzen, ezkerra basetiekin. Oso gogorra izan zen partitura hura. Eta geroztik genuen soinu handia begibistan ere ikusi nahi izan. Eta ez dut geroztik jo. Baina disko honetan berradiskidetu naiz eta bermaite mindu naiz soinu kromatikoarekin. Eta, esan duke, soinu kromatikoak sortu dituela doinu hauek. Ezingo nituzkeen ere kantu hauek sortu trekitixarekin. Naiz eta, definizioak eta gora bera egitzen dira trekitixarenak, netzat hau ere trekitixa da, eta baita gitarra elektrikoare jotzen dudanean trekitixa da. Baina, diferentzia tamainoan dago, eta besteak beste. Eta hori, kantu guztiak soinu kromatikoarekin ditut, eta baita moldaketa guztiak ere. Orduan, berdeskubrimentu handi bat izan da netzat kromatikoa. Kantu dira, 6 bat humorez. Zer da, ze humore klase. Gizartean, aparrean dauden hitzak, esaldiak, eta kalamidadeak, holako batzuk baliatuz egindako kantua. Bat omenaldi modukoa da, gaur egungo gizonezkoak ezin dugu pasa emakumezkoak aipatu da, ze hori daukagu. Nolabait esan kontzientzia txarra. Eta, Bizkaiko zehazki dago,
egitako. Ume langile. Bare laguna, bare laguna, bare bizi nahi dugu, zu bezala. Bare laguna, bare laguna, esada.